argi erakutsi izan dute euskararen alde daudela eta haren normalizazioaren aldeko jarrera dutela. Teknikariaren lanpostua ez dago egonkortuta, lanpostu asko bai badaudenean, eta zergatik udalek ezezko moska eman dutelako, ez dutelako nahi egonkortu. Badirudi diru falta dela, baina egia da biztanle bakoitzeko oso diru gutxirekin zerbitzu itzela eskaintzen duela euskara teknikariak, zerbitzu handia eta herritarrok beharrezko ikusten dugu euskararen egoera herri hauetan dela eta. Thank you.